Kaixo Iñaki naiz, Olalde, Oñatikoa, eta hemen lanbidea estapenean lanien abil, sukaldaritzako monitoria naiz, eta kulturgunetik antolatutako sukaldaritzako ikastaro bat emuten nabil, gaur izango da gure azkenengo eguna, eta 4 arratzalde zibili gara, batez be gabonetako platuak preparatu duran, eta beti ekonomikoki, baina eraberian erakargarri egiten. Eta prestatu dudanetik postriak, lehenengo platerrak, bigarren platerrak, ipar bete batzuk, esparrago betiak, gaur gabitze ahaten salada batzukin, penka batzuk regozauta eta betiak bebaitia, kroketatxo batzuk txokolatezkoak, krepak, hojaldre tarta, sorbete pare bat ingo jugu. Eta, holaxe, 12 laguneko talde bat animau da, eta, dagoeneko eskatzen dut beste bat hileko, baina hortako denbora bihar da, eta ikusiko, zela bukatzen da gaurko eta zer gehiago egin aurrera begira. 4 arratzaldetan izan dan, antolatu dugu bi arratzalde, bi aste, bi arratzaldetakoak eta jarraixan. Normalian sukaldeak eskatzen dagoelako gaur gauza prestatu bihar bukatzeko. Bete gaiak edo olako kontuak dauzenian tartien pipar batzuk betetzeko, edo esparrago batzuk edo zentsuri batzuk beti egiteko orduan, edo tarta bat gaur egiten baldin bada bihar jatia komeni da osten danean, reposatzen da honean, orduan izan da astelehenetan pixkat prestakuntza eta urrengo egunera begira landuko dugun guzti horiek manipulau eta erabili eta prestatu, eta bigarren egunean beti azken rematiak eta gure afari merienda. Eta hori, 4 arratzalde guztira eta hola antolatu du. Bigarren arratzaldia beti bukaera eman, argazkiak eta prestatu, hitz egin, komentau, diskutiu eta holako kantu egiteko. Ikastarua egiz esan da ontsi antolatu du, lan ez lepo gabiz darnoko porren aurrean gauzelako, baina normalian niri guztai izan ikastaro bat emoten dutenian aurrez ja liburuzkatxo bat edo presteukitia, oin alderantzez nabil. Nabil, egin dunan arabera, liburuzka prestatzen zetik, ez da bakarrik egin dutena, baizik jentiape bere ekarpenak ekarritu eta probau du okurru xakun dana. Orduan resetak momentuan buruz gelditu dira eta oin idatzira pasako ditut, o papelera pasako ditut, eta liburuzka jasoko da ikastaro bukaeran, aste honetan bertan bukatuko. Kaixo, Nieves naiz, Arizmendiko ama bat naiz eta apuntatu naiz kurtsillo honetara, zer diferentea egiteko, gustatzen zaidalako parte hartzea ikastolak egiten duen ekintzetan eta interesgarria baldin bada etortzen naiz. Gainera nahi nuen jende desberdinarekin ibiltzea eta bide batez zerbait ikastea. Oso pozik egon naiz kurtsillo honetan, ikasi dugu gauza asko sukaldatzen, baina ez dakit, zer berria beti ikasten da. Eta giro ona egon da, eta oso pozik egon naiz. Ni Enea Lorjanaz, Basabe Azpiko 2 haurren ama, eta gaur etorri gari honakuen sukaldaritza ikastarora, eta nire motivazioa ondizena izan da sukaldinen asko oso abila, eta lagunak etxera ekartzen ditudanien plato berezi batzuk ikasteko gogoan auke, eta jente pila bat ezautu do, beste guraso batzuk, eta esperientzia ona izen da. Eixen bat, giro honien ibili garelako, giro euskaldunien, eta nik aparteko pasatu dut.